Joseba Egibarrek bere presentziarekin gure hautagaitza ekitaldi hau babestu nahi izan du. Mila esker. Ore bat da niretzat berriz Ibarrako udalaren EAJ hautagaitza ordeztea eta lehengo urteko ilusio eta animo berberaz jarraitzea. Beharrezko tresnak ditudalako aurrera jarraitzeko. Proiektu interesgarri eta erakargarri bat eta gaitasun eta eskarmentuko pertsonak. Datozen 4 urtetarako atal garrantzitsuak. Udal zuaren sustapena Ibartarren etxe bizitzetarako. Eraikin balioanitza amaitzea. Kirola sustatzea. Ibarrako merkataritza eta nortasun bultzatzea. Eskualdeko beste herrialdeekin lotuta. Herriko interesen lehentasuna besteen gainetik haiek oso bidezko izan arren. Kirola sustatzea, Ibarrako merkataritza eta nortasuna bultzatzea. Eskualdeko beste herrialdeekin lotuta. Herriko interesen lehentasuna besteen gainetik haiek oso bidezko izan arren. Elkarrizketa eta kontsentsuan oinarritutako aldarte irekia. Eta batez ere aspaldi buruzagi jeltzale batek esan zuena, lana, lana eta lana. Zuk esate zenun, ohore badala, ni honuntza etorri naiz nola ez, herri askotan ibiligea, eta baita ere Ibarra honetara. Zergaitik, orain arteko egin dugun lana ona izan dalako, eta etorkizunari begira ere eman beharreko pausoak herri ikuspegi horretatik eman nahi ditugulako. Tolosako eskualdea importantea da, Gipuzkoarentzat, eta nola ez, Tolosarrentzat eta Ibarra bertakoentzat ere. Eta guk nahi deguna da, etorkizunari begira, herri ikuspegi horretatik abiatuta, herri jau hobetzen saiatu, herritarrek dituzten arazoak konpontzen saiatu, eta norabide bat behintzat eman gure herri ekimenari. Aparte de agradecer a Chelo y a quienes vais a conformar el equipo, creo que el día 22 de mayo, cita electoral, también en Ibarra vamos a tener un motivo de satisfacción por los resultados. Pero bueno, eso depende de los vecinos de Ibarra, pero creo que tanto en Ibarra como en el Eskualde, Tolosaldea, como en Guipúzcoa, así como en Euskadi, vamos a obtener resultados en esa línea de trabajo por el pueblo, desde el pueblo y contando con el pueblo.